Berdin zaite, lasai. Arratsaldeon. Arratsaldeon, zer zaudete? Ongi etorriak izan zaitezte crossover jaialdiko 9. ediziora. Dakizuenez, Gipuzkoako Foru Aldundiko Kultura Departamentuak Kultur Factory agentziaren laguntzarekin antolatzen duen jaialdia. Urtero, telesaien munduaren inguruan hausnartzeko daukagun aukerarik oberena, oparoena. Gaur eta hemen 9. edizioa hasten da. Aste osoa dakagu, tartea izango dugu asko hitz egiteko eta pentsatzeko baita ere, baina gaurkoan, lehendabiziko tarte hau, ikusle gonbidatua deitzen da. Eta ikusle gonbidatu, ona dakagu. Gidoilaria, zuzendaria, aktorea, kultur kudeatzailea eta definizionik gehituko diot emakume zoragarria. Laguna zarelako. Ez. Aizpeagoenaga. Ongi etorri crossoverrera, zer mun zaude? Eskerrik asko, Ilenia, oso ondo, gusta, zurekin berriketan, ondo, eta etziar hemen eta urtzitan lagun artean, super ondo. Beti ondo, ia da, bai. Esan bezala, zuk estreinatzen duzu aurtengo edizioa, gure talismana izan behar duzu, baina tarte honetan, tarte berezia da, ezagutu nahi duguna da zuk telesaiekin dakazun harremana, ez? Nolabait zure telesaien biografia egingo dugu, bale? Lehendabizi, atzeraka bidaiatuko dugu, zu txiki-txikia zinenean, aizpea, zer ikusten zenun, telebistan, telesaiak ikusten zenitun, ez? Esan diot, bombardeatuko dizu lehenengo galdera. Horixe da esan dio dana, hasi zait galdetzen. Galdetuko dizut ze ikusten zenun txikitan, bombardatuko dizu lehenengo galdera. Ze txikitan, oraindik telebista ez zegoen. Osea, barkatu, gure etxea sartu zen lehendabiziko telebista, eta orduan zegoen kate bakarra eta frantsesak ikusteko inbiartzian birgeriak. Osea, kaka, ez zegoen ezer. Eta guk egiten genitu. Nera aita zan oso zinezalea, eta zeukan kamara bat 16 milimetrokoa, eta orduan dauzkau pelikulak txikitan egindakoak egiten genituenak, eta orduan guk egiten genuen seria, familia zabal baten seria. Ez, gero nik umetan ez dakit zer ikusten. Egia esate baizut ez dakit. Baina txiki-txikitan, ez zegoen telebizio, ez zegoen serierik. Ez. Eta, gogoratzen duzu gerora telebistaia zure etxean sartu zenean, ea telesaien batekin familia biltzen zineten, ez? Hori ikusteko? Familia biltzea zaila zen. Anaia Arrebasko ginean, eta bakoitzak zeukan bere kutxuna eta bere zea. Baina nik esan dezaket, gure etxean, nik seme-alaba dauzkadanetik, gehien ikusidan seriea, oza, nila esaten nu, baina berriz. Eta berri, tenek esaten nien ere seme-alabai, baina zuek buruz dakizkitzu egidoiak. Oza, izan zaitezkete adituak serie honetan. Friends. Oza, hori izan, ja, eta denbora guztian hori ikusten. Oso, nire seme-alabai asko gustatu izan zaie, batez ere gainera gazteak zirenean. Eta zu gustoko alzenun? Bai, zer remeio. A ber, zer remeiorik, ez? Asko gustatzen ditzen, eta gero, hemen etxekoak ikusi ditut denak, eta parte hartu dut ere bai, eta orduan, bai, etxeko seriak. Eta leheno egia da, leheno erresagoan eukala seriak ikusteko, ze orain, plataformen kontu honekin, esango izut, ez dakit nahi bakarri gertatzen zaidan, baina egiten duzu plataforma baten egiten zehar bazkide, eta justuzu nahizun seria bestean dago, eta orduan hortako aitezea, eta orduan beste seria, nahizuna bestean dago. Eta hori ere, gaurko gaia izango da crossoverren, beranduago, serien kontsumari buruz hitz egingo dugu eta nola orain zenbat serie dauden, ez? Hori ere bada gure jaialdiaren filosofia nola bait leno, igual bai galdetzen genuen, ze serie ikusten ari zara, orain, ja, direktamente, zer ikusten ari zara, ze mundu guztiak serieren bat ikusten du, ez? Hori eurertzen da. Zuri ere gertatzen zaizu, ez? Bai, ezinezkoa da gainera dena ikustea, ez?
Ez da, zinezkoa da plataforma guztietan egotea, ez? Oso erokeri bat. Eta seriak ikusterakoan ere beti badaude, ez? Bakoitzak baditu bere ohiturak, bere maniak, zuk baldituzu, ez dakit, beti gauetan saiatzen naiz, edo nahiago dut arratsaldetan, edo Friends adibidez, nik uste dut eguerditan ikusten nuela, ez dakit zure... Ez guken itun bideo guztiak. Bale, maratoia. Beraiek inglesez ikusten zituzten, orduan bideoak enitun. Ez, nik ikusten galdu da. Eta orduan izaten da normalean, maratonianoak harrapatzen dut gaixo nagoenean edo horrela, esaten, aize ondo, serie bat ikusikoen. Eta bestela... gustatzen zaizkit, hainbat serie ikusi ditut gimnasioan, tarteka. Bai. Tita ina izenean, orduan jartzen ditut eta... Horrek motibatzen du. Bueno, ez daukat bestela, aukera askoz gehiagorik eta orduan ikusten ditut. Eta horrelakotan nolakoak gustatzen zaizkizu? Aizpea ezakit, true crime-eneko jarraitzailea zea, edo klasikoa, zen nolako telesaia gustatzen zaizkizu zuri? Bai, baina egia da, asko eta asko, eta batez ere True Crime-eneko serie asko oso gizonezkoenak. Bai. Ez? Oso. Eta iristen da momentu bat, niri gertatzen zait, baina hau da, erabat inkonstientea, egiten naiz, enpatxatu, bezala. Bai, gehiagi. Que espelma diran denak. Eta pixka bat betekada sortzen zait. Orduan, badaude beste serie batzuk, esat baterako etxekoak ikusten ditut iadenak, aldudean neurrian, bai primeran edo bai ikusten ditut, edo telebistan jartzen dituztenean, eta etxekoak bai ikusten ditut, eta gero nola ez, nik parte hartu dudanak ere zer remedio, horiek ez ditu hainbeste ikusten, baina bai, horiek ikusten, eta gero asko gustatzen zaizkit seriak, batetik, haundiak eta horrelakoak, bestetik, serie, potenteak, baina gero ere gustatzen zaizkit serie beste mota bateko seriak, askoz ere, txikiagoak, ez zentzu txarrean, baizik eta kriston aktoreak dauden seriak, edo niko goratzen dut, niretzat deskubrimentu bat izan zen I Love Lucy. Hori izan zen niretzat serie bat, emakumea protagonista egia da matxismoa handia zegoela, serie horren inork ez duzu ezautzen ez da. Denak apuntatu, I Love Lucy izan, serie bat, ikuspegi aldetik oso matxista da, emakume bat, Ricardo da bere senarra, musikoa kubatarra, ez dakit ezautzen duzuen aktorea. Eta ezautuko duzue, Lucyren estena bat, bera ardoa matxak zanpatzen. Zan, komediante bat, eta orduan egiten zituen serie bat, dena zan apartamentu batean, eta ziren bizilagunak eta bera eta bere senarra. Eta orduan, zan serie horietako bat, tipo, nola dira inglés hau... Como Bridgerton eta olakoak, Downton Abbey. Ez, oiko oso handia dira. Hau zan, gela txiki batean, sala txiki batean. Eta, egin zan bezala, bieta baten estilora. Bale. Baina, bieta batek zeuzkan beste aktore gehiago, eta maila oso altua, eta nik uste oso landutako seria zan. Eta, hau zan oso txikia, eta nahi kriston grazia egiten zidan, emakume zoro horrek egiten zituen hori astapenetan, Eta, disparate bat zan. Eta gero, serie txikia ezain naiz, Eta gero asko gustatzen zait Ricky Gervais. Bai. Hori, esan behar da. Gustatzen zait, neurri baten, ze gai tratatzen ditun, zearenak maitasunaren, bakardade hori, nola emazte hiltze zaion eriotza, eta hori, esateko jatekoa. Bere komiko mundu hortatik dator gainera, eramaten ditu egoera batzuk, egiten duzula parta negar batera, eta hori ez, eta gero, esate baterako, Derek da, serie hori, zarretxe batean gertatzen dara. Derek da. Inork ikusi duzue?
Nik badaki zein da, Ze baina zarra zena ez naizen. dakit. Aiztea, asko dago ikusteko eta koinziditzea zaila da. Ez, baina Derek mitikoa da, eta nik gomendatzen dizuet ikustea. Derek da, tipo, Ricky Gervais, bera da zuzendaria, bera da aktore protagonista, bera da gidoilaria, eta bera da, zarretxe batean, pixka bat, erdi jantxa falta daukan mutil hori, laguntzen mundu zia, eta beti oso polita da. Oso polita. Eta eramate zaitu beste mundu horietara, esaten zu, zeinek nahi du ikusi zarretxe bateko historia, Ricky Gervaisekin ikusten ditu, oso, bai. Nik gomendatzen dizuet ikustea. Oso no. True Detective, azteman aliman naizek kontatzen edo zea, hori ikusituzu, esan nahi dut, horiek. Bai, gainera horrelakoak pila badaude, eta behar da horrela, derrepente altxor txiki bat aurkitzea. Bai, eta hauek dira, mitikoak. Nik uste dut gainera, hauek izan dirala seriak, momentu batean, eskaloi bat zanpatzen duzuna, ez? Seriek aurrera egiteko, eta... Bai, ze ondo. Aizu, Aiztea, aipatu duzu, eta horretaz ere hitz egin behar dugu zezu, telesaien barruan egon zara, lehen da bizikoa, 2 eta 1 izan zan. Ez. Ez, zein. Hortzi, izango dut zein izan zan. Hau da, alegia. Hau da, sortu genuen Elena eta Biok, egin ziguten, seguk lan egiten genuen txirrimirri eta txiribitonek. Eta hori izan ziren lehenengo fikzioak, eta ben, guk genuen referentzia gu gentozen antzerki mundutik, eta ez genuen referentziarik serie bat egiteko, eta guri proposatu ziguten Elena eta Bioi, 2 eta 1, proposatu ziguten serie bat egitea. Eta orduan, arazoa genuen, eskatzen zigutela ordu terdikoa, edo oso luzea. Luzea, bai. Nola ingo duzu fikzioa, gainera garai hortan ez ziren kamarak horrelakoak. Claro, ez. Nigo atzen naiz, esteriorak Benita Marini grabatzekoan, batez ere Benita Marini, esterioreak grabatzeko ze izaten zen, ura. Osa, orain egiten duzu kamara batekin, mugikor batekin, eta kalidade, desenteko badauka, kamara horiek, objektiboak, karo, gu genuen, guain nahi deu, hau eta Elena eta Biok, eta ingo deu hau eta bestea, eta orduan gero, ponga, errealitatea. Ez daukau denboraik, ezin ditugu kamara tal, eta orduan zan, oso, orduan guri eskatu ziguten serie bat egitea ez dakizan, ordu terdi, baina zan denbora luzea, eta karo, produkzio aldetik zan oso zaila hori egitea. Eta asteroko serie bat zan, astero egin behar genuen telesail bat. Gogatzen naiz egiten genula, hau zan plana, Elena eta Bio juntatzen ginen, grabatzen genuen ostegunetan. Ostiraletan elkartzen ginen, eta azte ginen gidoia idazten. Ostiralean pentsatzen genuen, eta azte ginen larun bat igandea idazten genuen seria. Eta Elena oso zorrotza da, Elenak egin izan dit, hau, depen, dago, ras, eta zegoen ordenagailurik eskuzia, Elena, eskuzidatzi behar izaten genuen, ez? Zatiak biltzen berriz, ez? Eta ez, Elena beti arrazoi dauka, eta orduan esaten zuen, venga, hasi berriz, hasiko gea. Eta orduan egiten genitun, ostirala larun bat eta igandean seria, eta astelenean eukitzen genuen produzio bilera. Hor jadena jantziak, zen merito zeukaten, denak jarraitzeko erokeri hura. Aste artean egiten genuen, astelenean hori, aste artean produzio bilera, eta aste azkenean ensaioa eta ostegunean grabazioa. Erokeri bat. Orduan, hori izan zen lehenengo seria ingenuna. Karo, seria, ze bidea aurkitu genuen, serie horri aize pixka bat emateko, eta ez bestela nola ingo genuen ordubeteko seria zeuden baldintzek, eski ezinezkoa zen. Eta orduan, egin genuna izan zen, errealidade fikzio bat, jolas bat. Orduan egiten genuen, zan agentzia bat, artisten agentzia, eta orduan etortze ziren artistak, eta Pakita Salasen estilokoa, baina orain dela 30 urte. Eta orduan zeuden, artistan zea hortan, geuden, Kikea Munarri zan idazkaria, Loli Astoreka zan auzokoa, Elena zan nire ama, eta nina zan hori eraman nahi nun pertsona. Eta orduan hor ekartzen genitun artistak, eta etortzen ziren, esatarako taldeak, edo musika taldeak, edo antzerki taldeak, edo abes batzak, edo animaliekin lan egiten zutenak estra bezala, edo kontatu itzazket, izan genitula, 100 eta 1000 egoera oso ezberdin. Eta tartean beti zegoen, alako jolas, historia bat hori eramaten zuena. Eta horri lotuta. Eta nik uste dut
genituen baldintzekin, Nahiko egin zenuten, bai. eske tripak ezagutzea, garai hartako tripak ezagutzea, Bai. zuk galdetzen diazun bezala, ze ikuste zenun txikitan telebistan? Claro, baina hortik gero zuk ere, Galdetu jozu 20 urteko, edo 18 urteko ume bat esatzen, eta nola deitzen zenioten, claro, ez. beste Beraiek ez dute realidadea da. beste realidade bat da, baina gero ere horrek zuk bilakaera ere ezagutu duzu, ez? Ba, telesaiak nola jun ziren fintzen baita ere, eta gero nola izan ditugun gureak, hori da. Eta hori, claro, nik kontatu dezaket historia. Nik eta nire lankideek. Claro. Eta gero hor hasi zan bieta bat, eta bieta baten egon nintzen, neukan pertsonaia txiki bat, eta gero hasi nintzen ere, gidoietan, eta baita zuzendaritzan ere, kapituloren bat eta zuzendu nuen, eta gero jaunda jabe, eta gero ertzainak, eta denetan ibili nintzen, batez ere gidoia eta zuzendaritzan laguntzen, eta beste hainbat serietan. Baina lehenengo izan zen hau da, eta gero ingenuen Benita Marini, eta Elena Tario. Eta gero zuzendu genuen beste bat Duplex, izena zuena Juan Flanen gidoi bat, eta bueno, horako. Bai. Orain ere momentu ezin hobea da ere gure telesai horiek gogoratzeko, ze orain gure mugetatik kanpo ezagutzen ari dira zein den Elena Irureta, Nega Banain, Jose Ramon Soroiz, eta berriz ere atzera egitea eta gure telesaiak ikustea, jauntaia, bebieta bat, eta horrelakoak ere, ez arro egoteko modukoa, ez? Hombre, gubagenekin hobenak ziela. Noski. Eta Nagore, eta beste hainbat, eta hainbat. Eta dudari gabe, nik suerte hori eukidet, jenderik goi mailenakoekin lan egitea. Bai. Eta gainera oso lagunak izatea. Hori da, niretzat, urtea pasatzen dira, eta askotan Elenakin eta esaten ez, ze suertea daukaun. Ze suertea daukan, eta urtzik esan dezake, ze ondo eramaten gean, ezta? Eta ze harreman polita daukaun. Eta, esaten duzu, hori ez da erreza. Eta guk ere momentu batean apustua ingenun, hemen gelditzearen apustua, euskeraz egitearen apustua, esan nahi dut, bai, eta gero zorionez, gaur egun mugak geroz eta txikiagoak dira, eta gero, Elenak egin ditu, el komisarion, imaginatu zenbat kapitulo, beste hainbat serietan, eta, izan da, klaro, jende askok esaten du, baina nondik atera dira hauek, eta esaten, aizu barkatu. Claro, hori da, etxekoak dira, hori da. Ez, etxekoak ez. Lan asko eta oso baldintza horretan lan egin duten aktore eta zuzendariak dira, eta orduan esaten duzu xapo. Niretza dira, eta dauzkagu oso teknikari honak, bai kamaran, bai soniduan, bai musika egiten, bai gidoiak egiten, bai antzesten, eta esaten zu, baldintzarik gogorrenetan egin dute lana. Eta, klaro, eta merezi dute daukaten rekonozimentuan, nola ez? Nola ez. Gero ere, gurera llegatu zen Goenkale, guk izan dugun telesaik handiena ere, eta hori bai Luzena, hori da Luzena, eta hor bai, kasi mundu guztiak ezagutzen du Goenkale, edo behintzat jakinda hori existitu zela. Nola bizi zenunzuk ere fenomeno hori momentu hortan? Ni izan nintzen aktore Goenkalen, gero izan nintzen gidoilari, eta gero zuzendari, bi urtez, eta horre ikasten duzu, ni atrilatutan etorren, baina horre... Claro, denbora askar, baina ohitutan etorren, eta, claro, baldintzak oso zailak dira produzioak alako abiaduran egin behar izatea. Eta ni gogoratzen dut Goenkalen, askotan zala egunean egin behar dituzu, ez dizut esango zenbat, sekuentzi, baina disparate bat, eta orduan, sekuentzi bakoitza egiteko, hainbat plano, eta orduan, euki behartzen un oso ondo pentsatuta, etzegoen grabatzerik montatuko etzen planorik. Eta orduan, horrek esigintzia handia zeukan. Bai, nik garai hortan korri egitea, beti gustatu zian ze korri egitea, orain ezin dut, hankagatik, baina ateratzen nintzen goizeko bostetan korri egitera, behar nuelako kolokatu burua, niretzat korri egitea da burua, eta orduan, joaten nintzen goizeko bostetan, 6etan ja genuen realizazioak intabilera, eta nila ordurako euki behar nuen burua, eta bai, eta gero, ondo, bai, oso ze izatezan, ze, klaro,
hor zeuden aktore batzuk zianak balore seguruak, ez? Esaten duzu, jo, haiekin egin zenezake estresa handia zen. Bai, eguneroko lana hori ze estresa. Baina, bueno, esperientzi polita. Ze ondo. Aizu, eta aipatu duzu ez, gidoilari bezala gero telesaiak ikusten dituzunean, elkarrizketetan asko fijatzen zara, zorrotza zara, edo deskonektatu dezakezu eta ikusle bezala ikusi hori ze zaila da. Bai, ez, ni ikusle oso nana, ez da jartzen naiz daik, oain, zerbaitek ateratzen baldin manau, ja tiki, ja ez dut ikusten, jari naiz azten. Eta egia da, lehenko gunean, ez dakit, ez dizut esango, zer ez dakit. Ikusten ari nintzen, bai, badakit zein, ez dut esango. Eta esan nuen, hasi nintzen, hola, gaina guatzen naiz nire zuiak izan, baina ze gidoia ez, ze dialogo txarrak, baina nola da, eta esan zian, orain iak egiten ditu. Ez da errepasatzen, eman zidan, ez da posible gaur egun dialogo hauek, maila hontako serie batean, ez da posible. Pelikula zan, Pelikula zan, bueno. Baina telesaietan ere gertatzen ari da, badago adimen artifiziala hor eta badaude, klaro, hainbeste telesai ateratzeko azkar egin behar dituzte eta gidoilarien lana hor kolokan jartzen ari da askotan, bai. Bai, pena eman zidan, pena hundia eman zidan, zesaten zu bari, iaren, bueno, erabiltzailea naiz, eta gauz askotarako oso lagungarria da, baina, klaro, ezin diozu utzi zama hori. Ze hartzen du, kopiatzen du, baina, klaro, zaila da, bai. Nei pena hundia eman zian, eta hori, esan zianean hori, ze, oso, eta esate izuten, ni oso ondo, iristen du zeia sartzen, negar, eta ezakizze, eta par, dena iten, dena, tokatzen dena. Disfrutoia, bai. Baina ateratzen nagunean zerbaitek, ja, kabo. Eta zenolako harremana duzu telesaien amaierekin? Ze hemen ere, seriezaleak direnak beti oso zorrotzak izaten dira, eta gero ere, ze utxunea usten dizun, ez? Maite duzun telesail bat amaitzen denean, ez? Ze pena, gaur ja ez daukat atalik, ezakizuk nostalgia hori nola eramaten dezun, edo baita ere amaierekin oso zorrotza zaren eta esaten duzun. Historia hau ezin da horrela amaitu. A ber, bi gauza, bat, ni dauka problema bat. Gehienetan, etxean ez didate usten. Abaixao da. Ze beti aurreratzen naiz. Hau etorri da bestia eta ikusten dut bukaera. Eta denak erneatzen ditut. Eta gero dago beste gauza bat, ni nobelekin ere egiten dut. Eta da, amaiera, azten naiz irakurtzen novela bat, eta irakurtzen dut pixka bat, ja ikusten dut nola di joan, eta amaiera irakurtzen dut. Eta orduan ja ikusten dut seria edo novela irakurtzen dut lasai, estresik gabe, nola bukatuko, badaki nola bukatzen da, oain nik disfrutatu nahi dut, seria disfrutatu. Adolescentesek horrek erabat, bai, utzi nindun. Bai, apurtuta, bai. Baina esate baterako Patriaren kasuan, novela denok ezagutzen dugu, baina, karo, novela ezin eta esan. Baina seria oso ona da. Eta batez ere, daudelako bi aktore ikaragarri, eta beste jendea pila bat ikaragarria, eta bereziki dagoelako ezagutzaren parte humano bat, entrega bat hain polita serie horretan, oza dira, zatezu, vamos. Oso desberdina da, bai. Eta badakizun labukatuko da, baina berdin da. Esan nahi dut, kasu horietan ondo dagoenean gau histori bat kontatuta, ez, eramate zaitu. Eta hori, nik ikusi behar dut bukaera, eta lasai ikusi. Batzutan orduan, azkeneko atala jartzen duzu eta gero atzerak egiten duzu. Azkeneko atalearen pusketa bat. Pusketa bat, ez? Azkeneko eszenak igual, ez? Azkenekoak, aiama. Azkeneko 15 minutuak, guztitu zutik. Nik liburuetan azkeneko hitza irakurtzen dut. Hitza, bai. Bueno, nik deskubritu nunean. Jende gehiago zeukala neretara, esan, ja ez naiz ana normala, oza, hau gauza edatu bada, eta bueno, ja lasaiago sentitu nintzen, eta orain aitortu dezaket hori egiten detela. Orduan zuretzat spoilerrek ez dute garrantziri, zuri ez aizu. Bat ere, baina bat ere.
Eta, spoilera, tonteria. Ez, serie bat ondo egin da baldin badago engantzatuko zaitu. Hori da, alde batetik edo bestetik. Bai. Aizpea, ni arratsalde osa egongo nintzateke zurekin, baina ze ordu da? Eta 25 minutu. Eta 25 minutu ditugu. 5 minutu Oso ondo, 5 minutu ditugu. Ietorri naiz, beira, etxeko lanak egin ditut. Ikustezu, ez? Eta hau, eta bestea, eta ez dugu ezer, osea... Telesail gehiago komentatuko Hau dena 5 minututa. Bai. Telesail gehiago komentatu behar ditu, gustokoak izan dituzunak edo, kontatu diguzu, ezakit, engantzatuta egon ze azken aldian telesail batetara, o ez, nola... Bai, asko gustatzen zaizkit, telesailak asko gustatzen zaizkit, pelikulak ere bai. Gure etxean orain eman die, nire senarrata nire semeari, pelikula klasikoak ikusteko. Baina dira, ikusten dute dena, nik ezin dut, pena da, baina ezin dut. Ba, nik esate baterako telesailak orain daukat pendiente Jakarta ikustea. Lortzen dudanean, abertzein daukan Movistar Plus... Orain Jakarta ikusko. Kriston gogoa daukat, baina kriston. Oso ona da. Hombre, eta gainera Diego Basko Diego San Josek oso telesailonak egiten ditu. Eta da potxoko bat, eta jatorra, eta, bueno, nik suerte haukin nuen, beraekin ETB-en elkarrekin lanean nahitu ginean, eta, bueno, orain dela prehistorian ere bai, eta super ondo. Eta gero, esate baterako, Aitor Gabilondok egiten dituen seriak ere asko gustatzen zaizkit, ze batez ere, pentsa, ezakit ikusi duzuen Jo Adikto, ikusi duzue? Bai. Eta tratatzen duen gaia eta nola tratatzen duen oso izugarria da. Eta, bueno, asko gustatzen zait esate baterako Kerer, asko gustatu zitzaidan. Eta gero, euskal serietan, Zerua Oak, impresionante, gaina Supernagore, eta eneko, osan nahi dut, Bai. Super, Koldo Almandozek egiten dituen seriak impresionanteak dira, impresionanteak. Eta orduan zorionez badaukagu oso jende ona seriak egiten, eta gehiago, Bai, aurreko urtean hemen desagertuta estrenatu genuen, eta gero hori Netflix jartzezu eta hori ikustezu, primeran ere, baina ikustea hor beste telesaiekin lehian ez, Bai, arrotasuna bai. Ez, arrotasun puntu bat ematen dizut, esaten duzu, bueno, zorionez, guk gure haurtzaroan serierik existitzen zutenetik, onera, egin dugun bidaia oso polita izan da. Eta arro egoteko modu. Neri poz handia ematen dit, ikustea, jendea ari dala lanean, eta ari dala serie oso potenteak egiten, gainera gai oso, bueno, modu ezberdinetako gaiak tratatzen, eta bai, ondo, pozik, bai. Eta gero, serie gehiago nahi dituzu, ez dizkezu. Minutu bat falta zaigu, eta azkeneko galdera bota nahi dizut, hasi zera kontatzen, zuen telesaiak egiten zenituztela etxean, orain norbaitek proposamena ekartzen baizu zure bizitzaren telesaia egiteko, Aizpea? Ez, nire nolakoa edo ze? Edo zeinek egitea gustatuko litzaizuke? Nire bizitzaren telesaia, ez. Baina egia da, nahi bai gustatuko litzaidakela telesail bat egitea. Badaukagu buruan gainera, badaukagu buruan egin nahi dugu, beti gertatzen alanak eta rapatzen zaitu eta ezin. Baina gure asmoa bai da egitea, eta ondo pasatzea, hasi ginean Elena eta biok, eta Telmo Irureta zan gure zuzendari laguntzailea, eta Eneko zan aktore zuzendaria, eta bueno, bai nahi dugu, egin beste telesail bat, gustatuko litzaiguke. Ze ondo, talentu hori berriz biltzea. Bueno, ondo pasatzea. Ondo pasatzea, eta badauzkagu ideiak eta egin nahi dugu, eta orain ja gainera ordenagailua daudela. Telefono mugikorrekin grabatu ezakezula, badauzkagula kamarak, badauzkagula... Bueno! Erraza egin duzute. Orduan hemen adostuta telesai egiten baduzute, hemen crossoverren estrenatuko dugu, bale? Bale.
Aizpeagoenaga, eskerrik asko, crossoverrera etortzeagatik. Ez dakit fundamentuzko ezer esan dute. Noski telesail pila apuntatu ditugu, eta zure ibilbidea pixatxo bat ere errepasatu dugu. Eskerrik asko ikusle gonbidaturik onena izateagatik, eta aurrerantzean ikusiko dugu elkar. Eskerrik asko Aizpeak. Eta zuei ere, eskerrik asko. Crossover hasi besterik ez da egin, segituan Gaizka Izagirre dator, gonbidatu handiak ditu, eta gero serien kontsumoari buruz hitz egingo dugu. Beraz, ez zaitezte urrutira jun. Ekarri behar nuen txampain botila bat puskatzeko. Bai, venga. Nola izaten da inauguraziotan. Topa eginda. Ez, puskatu. Puskatu, bai, eta horrela inauguratuta. Eskerrik asko, eta gero arte.